EASoko geltokia izango den zuloan gaude, 20 metro lurrazpian. Geltokia Mirakontxa eta EASO arteko zatian dago. Zati honek 2 kilometro izango ditu, erdia egina dago. Lanak martxa honean joan dira, lurra erreza zegoelako zulatzeko. Orain ordea EASO plazaren azpian lur biguina topatu dute eta metodo berezi bat erabili behar izan dute lurra gogortzeko. Erabili behar dugu jet grouting sistema o teknika, ez? Egiten ditugu mikropilote batzuk eta horrekin egiten duguna da resistentzia asko handitu. Orduan, esan dezakegu horrek ematen dituguna da segurtasuna. Donostiako metroak topo bezala ezagutzen denak 4.200 metro izango ditu hiri azpitik. Erdia dagoeneko zulatuta dago eta 2 urte barru amaituta egotea espero da. Epe barruan goiaz, bai. Hemen goiaz rendimendu gutxiagoarekin, baina globalean esan dezakegu ez daukagu atzerapenik. Eta 2022an uste dugu topoa bukatuta egongo dela.